Fantova, moderatzailea, Igo mesedez. Zientzietan eta soziologian doktorea da. 70 hamarkadaren amaieratik lanean dihardu gizarte zerbitzuen esparruan, hemen eta Hego Amerikan. 4 urtez Eusko Jaurlaritzan eman zuen gizarte gaietako sailburu ordea izanik, gizarte aholkulari bezala lan egiten du. Berak idatzitako liburu eta artikuluak irakurgaiak dira fantova.net webgunean. Nahi duzunean, zuk aurkeztuko dituzu hizlariak. Ia esker. Ezagunak direnez, mesedez etorri onera, guztiok, eta has gaitezen. Ez ditut izenak aipatuko. Mientras suben, quiero aprovechar para hacer un minuto publicitario, porque... Iragarkiak egiteko, baliatu nahi dut aukera hau, ilusio berezia egin didalako, Sara Baliña, prospektiba bulegari buruz hitz egin digunari, entzutea nola azpimarratzen zituen zahartzaroaren ekonomia, iraupen luzeko zaintzak, agian ez ditugunak aipatu nik espero nuen bezain beste egun hauetan, eta horregatik Gloriako minutua aprobetxatuko dut hori azpimarratzeko. Eta horregatik hemen ditugu moderatzaile lanetan, aritu garenak, Alfonso Gurbegiren gonbidapena jaso genuenak, pixka kongresu honen inguruan pentsatzeko, ezta? Eta itxiera esango nuke izango dela hasieraren antzekoa, ezta? Zun batean, hasi ginen elkartzen, hasi ginen pentsatzen, ea nolakoa izango zen kongresu hau, zer gai izango genituen izpide, pixkanaka, eratzen hasi zen, eta azkenan gertatu da, ezta? Eta nik galderak egingo dizkiet, pixka bat gertatu diren urrenkeran, eta ea labur-labur txio bat eman diezaguketen entzun denari buruz. Bai, gogorarazi nahiko nuke, batez ere Anton Kostasen hitzaldia. Berak azpimarratu zuen bereziki gure planteamendu honetan funtsezkoa izan da zerbait, kontratu soziala. Eta hitz egiten genuenean kalitateko eta inklusiboa izango zen enplegu batez, kontuan izan behar dugu ez gaudela inertzien garai batean. Une honetan berriro kartak nahasi behar ditugu, ez baian jarri da kontratu soziala hemen aipatu diren hainbat arrazoirengatik. Eta niri burura etorri zitzaidan Anton Kostasek esandako zerbait kontratu sozialaren bihotzean egongo da enplegua, hau da, ezin dugu pentsatu kontratu sozialak guztio barne hartuko gaituela, eta hori egiteko ez barne hartzea enplegu inklusiboa eta kalitatekoa. Nik nire zalantzak eduki ditut, eta Sarak ere amaieran esan duen bezala, ez ezaguna inbeste babestu langilea, babestu ezagun pertsona. Uste dut Sarak hori esaten zuela, ezta? Ez dadile izan enplegua oinarria, baizik eta pertsona izatea. Ni horretan pentsatzen geratu naiz, ezta? Zein urritan egiten dugu enpleguaren merkantilizazioaren alde, profesionaltasunaren alde, gizartaren elementu egituratzaile gisa, eta zein puntutaraino dauden beste irizpide batzuk merkantilizatuta ez daudenak garrantzitsua direnak, ezta? Beraz, zalantzarik gabe, kalitateko enplegu bat gabe, eta askorentzat inklusiboa den enplegu bat gabe gizartak ez du aurrera egingo. Eta ni hasiko nintzateke Sara de la Ricarekin. Nik begiratzen dio danean, gogora etortzen zaidana da Yolanda Díaz, asteazkenero esaten zuenean jauna, García jauna datu bat emango dizut. Tira. Entonces,
una mujer que digamos que nos sabe contar los datos, ¿no? Etortzen zaidana da, datuei buruz hitz egiten digun pertsona bat, ez da? Zuk datuez hitz egin zenuen, eta agian ez zenen guztiz ados Confebaskeko presidentearekin, hainbesterainoko prekaritatea ez zegoela esaten zuenean, ez da? Zein da zure txioa, Sara? Orain begira eta miresten dituzun pertsona batzat. Txio bat edo hiru, ¿Ahora? Vale, pues era que lo tenía apagado. A ver, yo me quedo con 3 o 4 ideas. Hiruzpalau ideia. Lehenengoa, Un poco lo que destiló Antón. Antonek destilatu zuena. De unas sociedades que estamos abocadas a estos cambios. Gizarte hauetan aldaketak iritsiko zaizkigu merkatu ekonomikoak ez ditu hobetuko desberdintasunak eta horregatik konpromisoak behar ditugu. Tienen de perder. Konpromisoak galtzeko arrisku handiena dutenak konpentsatzeko. Implican predistribuir. Eta horregatik ezin da birbanatu, banatu eta gero ostera ere banatu. Bigarren ideia oso garrantzitsua, zuk esan duzunarekin lotuta, mundua konplexua da, aniztasun handikoa eta horregatik pertsonalizatzen saiatu behar gara. Zer da pertsonalizatzea? Zerbitzuak, laguntzak egotea, kalitateko enplegu horretara bideratuta, baina baita ere enplegutik urrun egon daitezken beste pertsona batzuengana bideratuta. Ziurrenik enplegua ez delako haien lehentasuna. La tercera idea es entrar. Hirugarren ideia da, enplegu zerbitzu publikoetan sartuz, ezinbestekoak dira, eta ezinbestekoak dira lan hori egiteko, enpleguaren barruan batez ere, eta aurrera egin ahal izateko kalitatezko enplegu baterantz. Ongi uzartuz pertsonak eta enpresen beharrak. Hori ondo egiten badugu, lortuko dugu enplegu duinak izatea. Ongi uztartzen badugu enpresak behar duena eta pertsonak egin dezakeena eta ikasi dezakeena, orduan bai gauzak askoz hobeto joango dira, pertsonak ongi uztartuta. Ez badaude baino hobeto. Eta horretarako zer behar dugu? Berritu, ausardiaz jokatu. Eta egia da, oztopo handiak ditugula, baina ni beti kanpoan egoten naizenez, oso erraza da esango dena esatea. Ausartak izan behar zarete. Erabakiak hartu behar duzuenak ausartak izan behar zarete. Naiz eta horrek esan nahi izan dezaken, hemendik 3 urtera joan egingo zaretela eta kitxo. Gaur egungo erabaki ausarten araberakoa izango delako etorkizuna. Eta etorkizuna hobea izango da erabaki horien arabera. Horiek dira lau mezu nagusiak. Eta azkena, Antonek aipatu zuena, trantsizio ere garrantzitsua da. Ez ezagun pentsatu bakarrik etorkizunean hau gertatuko dela. Bidean ere gauza gehiegi gertatzen direlako. Ezin ditugu ahaztu. Hori da pixkat, adierazten nahi nuena. Eskerrik asko, Sara. Gogoratuko duzue lehenengo hitzartzen ostean, inaugurazioaren ondoren. Gogoratuko duzue, nola Inigo izan genuen, bere irudia zeta horrekin gizarte eragileen tartean, eta eraikitzen duten pertsona horien artean, sindikatua, patronala, administrazioa. Iruditzen zait kongresu honetan saiatu garela hitzartze sozial horren irudiari ikusgaitasuna ematen badu zilegitasuna, baina uste du pixka bat mahaira deitzen dituela sindikatua, patronala, eta nolabait uste dut Inigok ordezkatu zuela hori, ez da? Berak egin zizkien galderak, berak galdetu zien ea zer pentsatzen zuten. Zer azpimarratuko zenuke, Inigo? Lehenik eta behin eskertu behar dizuet, beti ematen didazuela mai hori, iaz ere berdin eman zenidaten eta zu zara honena hori egiten. Puede hacerlo también. Adelgazo un par de kilos y no me viene bien. Kilo pare galtzen ditut gainera egiten dudan bakoitzan eta hori ez atorki bat ere ondo. Tira,
Oso interesgarri izan zen. Beti da interesgarria eragile sozialei entzutea. Eta pixka bat Sarak esan duenaren arira, eta Fernando zuk ere aipatu zenaren arira, mailean parte hartzaile batek esan zuen lehiakortasuna, jarduera ekonomikoa eta enplegua, gauza lineala izango balitz bezala. Eta egia da, badagoela kapital ekonomikotik iristen garela, lehiakortasun ekonomikora, enplegura eta alderdi sozialera. Baina gero horretan pentsatzen ere konturatzen naiz hori ere zirkularra dela. Hau da, enplegu on batekin jendea pozik dago eta baditu bere baldintza vitalak, sozialak pozik eta horrek lehiakortasuna eratzen duela. Eta agian zirkulu bat bezala ikusi behar dugula. Ez da? Eta hori ulertzen badugu iritsiko gara urrunera. De Antón Costas, que ayer también por la noche dándole vueltas, decía... Eta Anton Kostasek hitz egiten zuen kontratu sozialaz. Enpresak enplegua sortzen du egia da, enpresoa dago hor lehen lerroan, eta egia da, denbora guztian dagoela, hor lehiakorri izateko, baina ezin da, lan kontratua jarri mahai gainean, ez badago ura sostengatuko duen kontratu sozialik. Hau da, oso zaila da, enplegua sortzea ez badago marko sozial bat eta araudiaz ari gara, baina baita ere laguntzeaz, prestakuntza emateaz. Eta, bai hori eta gero, nigeratu nintzen gauza horrekin ez da, hau da ez da kontratuaren testuinguru laborala, baita ere soziala. Ez da soilik kapital laboral eta ekonomikoa, baizik eta baita ere nola horrek sortzen duen kapital soziala. Eta nola hori ere, zirkulu baten, ez da, bide bertutetsu bat, lineala ez dena. Hori lehenengo ideia. Eta ni ez naiz inpartziala, baina demografia hitz egin zuten. Nola demografia dugun, nola badauden proiekzioak, eta gaur egungo aurrak etorkizuneko helduak izango dira, eta hori ez da horrela gertatzen, katastrofe bat gertatu delako izango da. Eta nola demografia horrek baldintzatuko duen etorkizuna, eta hor adinkeriak kezkatu ninduen pertsona behar ditugu, pertsona falta dira eta faltatuko dira, baina badugu enplegurik aurkitzen ez duten pertsonen 120.000 pertsonen poltsa bat, ez da? Eta hori Euskadin ez da posible, ez? Telefonoa ez erantzutea, adin batetik aurrera, ez da? Telefono deirik ez izatea. Eta hor tamalez alegin handia egin behar dugu. Aldaketa demografiko horrek eragina izango duelako, ekonomian, intersekzionalitate hori Sarak aipatu du, asko gustatzen zait, hor gauza gertatzen dira, demografia eta ekonomia elkartzen dira. Eta uste dut honek guztia balio digula gure solas publikori berritzeko enpleguaren inguruan, enpresen inguruan, eragile sozialen inguruan, gauzei deitzeko orduan, orain Sarak kronifikazioaz hitz egin du, dora gutxira arte ez genekien hori, ez da? Beraz, 3 ideia horiek dira azpimarratuko nituzkenak. Osongi eskerrik asko Inigo, Maria ikusten dut, eta azo egiten zaizki gauzak, ez da? Pentsatzen dut adibidez enpleguak existitzen direla, pertsonak existitzen direla, eta egin behar den gauza bakarra dela jatxeatzea, neologismoak erabiliz, esate duten bezala, ez da? Baina ez, enpleguak inventatu egiten ditugu, ez da? Ez zegoen lekutik atera egiten ditugu, asmatu egiten ditugu. Eta hori da pixka bat ikusten zaitudanean, etortzen zaidan ideia nagusia, Maria. Zerra azpimarratuko zenukezuk? Tira, ideia asko daude, eta pixka bat aztertuta egun hauetan entzun dudana, ikusten duzu semantika oso garrantzitsua dela, ez da? Eta ulertzen duzu, eta ikusten duzu, beti hitz egiten dugula lehiakortasunaz, eta hori enpresekin lotzen dugula. Eta hain zuzen ere, bi egun hauen laburpena eta gero ikusten duzu garrantzitsuena dela enpleguari dagokionez, astea gehiago lantzen pertsonen lehiakortasuna. Hau da, pertsona lehiakorrak behar ditugu,
eta horiek aurkitzen dituzte, enplegu hobeak, ikasketak amaitzen dituztean, eta lehiakortasun handiagoa izango dute adin horretan, agian laneratzeko arazo gutxiago izango genituzke, eta horrela prestakuntzaren arretari guztiak kendu genezake, ez da? Kongresuan horri buruz gauza asko esan dira, jarraipen bat egitea hitz egin dugu, bizitza osoan zehar egiteko, eta kapital intelektual hori metatzeko, ez da? Azken batean hori gakoa delako. Zergatik hain zuzen ere, ibilbide horretan zehar erabakiak hartzen dituzulako, erabakia ausartak eta batzuetan ekintzailetzara jotzen duzulako. Momentu horietan beraz, arreta pertsonarengan jartzea eta ausardiari zilegitasuna ematea funtsezkoa iruditzen zait. Funtsezkoa iruditzen zait ere, enplegu politiketan, behintzat nire eremuan, errendimenduan, muga bate ikusten dut. Asociadas a un emprendimiento tecnológico que lo que... Ekintzailetza teknologikoa azken batean enpresak bultzatzeko. Eta enplegu politikak normalean autoenpleguan gelditzen dira. Baina erronka bada, eta maietan ikusi dugun bezala, eneritze zubizarretak esan zuen, enplegu politikak falta dira ekintzailetza bultzatzeko enplegu motor izateko. Hau da, enplegu politikak bereziki diseinatuak ekintzailetza berriak egiteko. Gero eta lehiakorragoak izango direnak eta enpresa hobeak sortuko dituztenak etorkizunean enplegu onak sortzeko. Antonen esaliarekin gelditu naiz betiko. Beraz, horrekin gelditzen naiz. Auzi gehiago egon daitezke horren inguruan. Batez ere Sarak eta Inigok ordezkatzen dugun alde horretan, hezkuntza arlokoan asko dago egiteko, ze ematen du gazteak bakarrik ezten ditugulak, baina erakunde akademikoak asko dugu esateko bizitza osoko prestakuntzan. Eta uste dut belaunaldi nahasketak pertsona lehiakorragoak egiten dituela. Beraz, erronka asko daude eta lan asko dagoen ez egiteko, lan hau oso ederra izan daiteke, lan asko egiteko eta 75 atalasean jartzen dut eta ez dit denborik ematen, beraz denbora gehiago beharko dut. Maria, ni duela gutxi hemen bioetikari buruzko erakunde batean egon nintzen, hemen Europa Jauregian. Eta kalterik ez egitea da ardatz nagusietako bat. Josebak esaten zigunean batzuetan ekintzak pertsona kaltetzen ditu. Hau da, enplegu bat arkitzen diozu norbaiti eta okerragoa da beretzat, faena bat egiten diozu. Zu zerekin gelditu zara, Joseba, kongresu honetan? Bueno, egia esan kostatu egin zitzaigula titulu bat arkitzea kongresu honetarako. Eta kontratu soziala planteatzerakoan laguntzen digu gauzak bere terminoetan planteatzen. Nik bi gogoeta nagusituko nituzke, ulertzeko kontratu soziala zer den. Hau da, lehenengoa da, kontratu soziala hasten da prestakuntzarekin, eta asko hitz egin dugu prestakuntzaz. Mariak orain hitz egin du, etengabeko prestakuntzaz. Nik uste dut insistitu egin behar dugula, eta azken ponentzia kontuan hartuz, hau da, zaldaketak dauden enplegu sisteman, ni pixkatatzerago joango nintzen, eta planteatuko nuke, ze desabantaila sozioedukatiboak sortzen ari diren haurtzaroan. Ze desabantaila horiek gero eta handiagoak dira, eta gaur egun gure eskoletako patiotan, jolastokietan handitzen ari dira, ze diferentzia egongo diren hemendik urte batzuetara enplegua lortzeko orduan. Ez badugu inbertitzen, ez bakarrik etengabeko prestakuntzan, baizik eta unibertsitatean. Baina ez badugu haurtzaroan hezkuntza berdintasunean inbertitzen, arazo hori, kontuan hartu ze enplegu mota garatzen ari den aspaldidanik, inbertsio erikeza hori, nik uste dut horrek desberdinkeria handiak ekarriko dituela lanbide egokiak onak eta lanbide txarrak eskuratzeko orduan, eta oso zaila izango da atzera egitea. Aspaldidanik esan digute, inbertitzeko aro nagusia 0,3 urte bitartekoa dela, eta bizitzako 1000 lehen egunetan inbertitu, baino lehen ere kontuan hartu behar da zer egin behar den institutuan aurretik.
Gero eta desabantaila sozioedukatibo handiagoa sortzen ari gara. Interes gutxiago desabantaila konpentsatzeko. Eta nik uste dut elementu hori kontratu sozialaren parte den eta enpleguari begira bakarrik eta desberdintasun sozialari begira garrantzitsua da. Eta beste parte bat ere badago kontratu sozialean, enpleguan, hau da, Sara Balinak planteatu duena. Ze errenta politika, ze diru sarrera bermea egon behar den, gu goazen eredu horretan. Hau da, eta asko zer ezaugarri gehiago izango ditu erorketetan, intermitentzietan, beraz diru sarreren bermea eskaini behar da segurtasun sare. Gisa joka dezaketen, ez jaurtigailu gisa, baizik eta segurtasun sare gisa. Asko ere malguagoak izan behar dute, automatikoagoak, eta baldintzarik gabekoak askotan ere gizartek eskatzen digunaren kontrakoa. Euskadin oso aurrera egin dugu. Diru sarrera berme horretan, gero eta malguagoa, ez da horren beste oinarritzen ekarpenetan, kontribuzioetan, Espainian bizitzeko gutxieneko diru sarrerarekin aurrera egiten ari gara. Baina nik gehiago fijatuko nintzateke kontratu sozial horren hasieran eta amaieran. Eta hobeto bultzatzeko hobekuntzak enpleguan, pertsona bat heldua denean, pertsona bat lanean ari denean, baina lehen da bizi dator haurtzaroan inbetirtzea. Eta diru sarreren bermeak aipatu da ere bai, baina nik uste dut bereziki, berebiziko garrantzia dutena. Bueno, lehen Fernando Consuegra gonbidatu dut, Fernando, esan diot, Euskal enplegu sistemak zure begininiak nigan hiltzatuz galdetzean, zu zara nire enplegua. Fernando sailburu ordea izen da, eta Durangesatuan ere lan egin du, Durangerrian enplegu arloan, akademian ere jardun du, eta funtzio ugari izan ditu enpleguaren euskal sistema barruan. Zuzerekin gelitu zara, Fernando? Yo creo que hay, para mí hay, así como por sumar a lo... Bueno, nik erantzi egin nahi dut zerbait, batu egin nahi dut, kuestio global bat badago, eta gero oinarrizkoa. Nik ponentzia nagusiak esandako ideia nagusia hartuko nuke. Hau da, Anton Kostaren ideia, berak esaten zuen, hitz egin zigun bere gaztaroaz eta gaurko garaiaz. Antonek esan zigun ze kontra esan zegoen, eraginkortasun ekonomikoaren artean eta justizia sozialaren artean. Eta nola hori bateratu egiten den ezinbestean, paradigma berri bat aipatu zigun. Sarak, orain prospektiba bulegoan hitz egin dugu sortzen ari den paradigma ekonomiko berriaz. Suerte handia dugu. Ze jende asko egonda honetan aspaldidanik. Ekonomia solidariotik, ongi komunetik, ahalegin handia egin da. Teoriko asko ere egon dira eta praktiko asko. Baina energia eta korronte horrek uzten digu hemen egoten, orain hitz egiten hemen ari garen bezala. Ze mundua ere aldatzen ari da ikuspegi horretatik eta zorionez nazioarteko erakundeek ikusi egin dute. Ze desberdintasunaren ustekabea ikaragarria da. Merkatu modernoek ez dute aurrera egingo salbuetxeak badaude, baztertuak baldin badaude. Hau da lehen premisa, ausartentzat, berrikuntza egin nahi dutenentzat, arriskatu nahi dutenentzat. Hau da ondoko korrente hori dago urranditakoa, laugarren transizio bat dator, ere organizazioena. Beste ideia bat ere, odeian dagoena. Odeian dago ze hor dabil airean flotatzen. Alfonsok komentatu du ere bere azken parte hartze horretan. Zer da alderdi funtsezkoa aztertzea? Ez bakarrik enplegu zerbitzuan, baizik eta ere sisteman barruan, ze eginkizun duen, ze funtzio duen, zer egin behar duen, zer den bere negozioaren materialtasuna.
hau da, erantzukizun soziala kontuan hartuz. Badira beste faktore batzuk. Hau da, nola jotzen dugu pertsonengana eta zer eskatzen diegu, eta gero enpresak, eta pertsonengan personalizazioa bilatzen da, baina ezin dugu etengabe atzetik egon. Ezin da hori gertatu konfiantza sortu gabe pertsonen artean, eta denbora hastia sortu gabe, eta beharrezko zerbitzua eta prozedura emateko, eta bestalde, ondorioz, atzean dauden organizazioek malgutasuna behar dute zerbitzu horiek emateko. Behar dute beren kaxa beltza. Beraz, enpresaren aldetik, gero eta hobeto ulertu behar da enplegua enpresan. Nolakoa da, eta enpresaren hizkuntza askotan esan da hori. Hau da, enpresaren gandik hurbil egon behar dugu, baina haren hizkera ulertu behar dugu, in situ ere bai, hori funtsezkoa da, ze bestela teorizatu egingo dugu eta askoz ere lotuagoak egon behar dugu enpresekin. Eta gero, beraz, eta horretarako behar dira organizazio publikoak eta RTPak eta gainera organizazio pribatuetan berriz ere itzuli behar dugu profesionalengana, ikaskuntza komunitateak sortu eta kontzertazio eskemak prozesu horietan lan egiteko egonkortasun arloan. Eta Anton Kostak esan zuen beste zerbait azpimarratu nahi dut. Eta baita ere hor airean egan egiten da bilena, transizioen kontua. Transizioak, berdea, digitala, demografikoak, planifikatu ditzakegu, datuak ditugu, egia da aldaketa asko egon daitezkeela. Baina populazioei lagun diezaiekegu kokatzen, ingurune horietan kokatzen askoz ere modu egokiagoan beren kompetentzien arabera. Beraz, ibilbideei buruz hitz egiten dugunean, azken batean transizioak dira, atik bera pasatzea. Eta horrek zer ikusi handia du batez ere transizio digitalarekin. Eskerrik asko, Fernando. Eta eraikitzen joan gara esparru makro bat, kontratu sozialaren errelatoa ere aipatu dugu, Anton Kostarena, eta hori guztia eragileekin hitza hartu behar da, Iñigok esan duena ere bai, ekintzailetza, zer diren sortu berreko enpleguak, eta baita ere zer den inklusioa Josebak esan diguna edo Euskal Enplegu Sistema. Baina tresna behar dugu eta lanbide izan diteke. Hau da, engranaje hau guztia mugiarazteko lanbide da giltza. Eta Javier ikusten dudanean, Javier ikusten dut. Zuk nola, zerekin bukatuko zenuke? Nola bukatuko zenuke hau? Barkatu baina oso baju entzuten zaio. Bueno, inspirazioa zetzen gingo nuke, ezake kontratu zarete, baina galego mordoa pasatu da hemendik. Eta niretzat hori oso argigarria izan da. Ideiak esan duzu, bueno, Antonek esan zuena esate baterako, eta zerikusia du enplegu politikaren subsidiaritatearekin, baina marginala izan nahi gabe, bada zerbait pentsarazi gintuena. Hau da, arren abestasuna galtzeak, mutur batean ekar dezake justifikatzea sortzen ari diren populismo horiek. Beraz, enplegu politika garrantzia handia du horretan. Gero bada beste elementu bat, eta zerikusia du esku hartzearekin, komisarioak esan zuenarekin. Une honetan, aukera lehio batean gaude, 2022-2024, Alfonsok esan duen bezala, zailtasun handien aurrean gaude, baina inoiz baino gehiago gogoz gaude, aukerak
ditugu eta baliabideak ditugu, beraz orain aukera handia dugu 2-3 urte hauetan eraldaketa sakon bat egiteko. Eta gero, zerbitzu publikoen optikatik, nik uste dut Mariak aipatu behar dudala, nik alkoak ematen ditu, baina niretzat ez ditut. Nik uste dut ekintzaileak izan behar dugula. Zerbitzu publikoak ausarta izan behar dute, eta arriskatu, eta pertsonen eta enpresaren zerbitzariak izan, eta konfort gunetek ateraraziko gaitu horrek. Eta azkenik Maruk esan du, oinarri metodologiko onenak izan ditzakegu tresna finenak, baina ez ba dugu huts egiten, asmatzen, baina ez ba dugu egiten, beti abia puntuan geldituko gara. Ederki, ordubiak eta 5 dira, eta ematen du maika altxatu egin dela, ez dakit zerbait gehiago esan behar dudan, edo zuk esango duzun orain. Bueno, milenialak ezakete zer den, baina ni Doñata Kainona bezala sentitzen naiz. Hau da, bera markatzen zuen 1, 2, 3 saio mitiko hartako pertsonaia. Benetako luxu handia izan da zu egin zutea, badakit lausengatu zaituzte dela, baina uste dut hau ondorioak izateko, 4. enpleguaren kongresuan, benetan zoragarri dela. Zu ere nahiko profesionala zara, nik asko dakit komunikabidei buruz, eta, 45 urte baino gehiago ditu, ni ere, lehen sailburuari izan diot, ea ITV-a egingo didan, ze lanpostutan egon naiteken jakiteko, etorkizunean. Fernando Consuegra, Joseba Zalakain, Sara de la Rica, María Saiz, Iñigo Calvo, Javier Ramos, denoi, Fernando Fantobari ere eskerrik asko hemen egoteagatik, ondorio hauetan. Joan behar dugu, azken 2 egunetan zehar enpleguaren arloan zer esana duten pertsona guztien hausnarketak entzuteko parada izan dugu kongresu honetan. Les decía al comenzar el congreso. Kongresu astean esan izuen intentzio adierazpen oso bat zela departuaren lan sailaren aldetik, eta lan inklusiboa eta kalitatezkoa kontratu sozial berri baterako. Enplegua adjetiboekin, hau da, beti gustatu zait, helburua ez da enplegu gehiago sortzea, baizik eta ezaugarri jakin batzuk izatea. Eta 2 egun hauetan entzun dugu enplegu hobea behar dugula, europartua, enplegu justua, humanista, enplegu onak, enplegu ez prekarioak, ez partzialak, ez aldi baterakoak nahi ez direnak. Hau da, enplegua hitz egitea ikuspegi holistiko batetik, enplegu pertsonalizatua, eta baita ere entzun da, azken mai honetan, gaur borroka egitea justizia sozialaren alde ekonomian inbertitzea dela, Anton Kostak esan zigun. Eta mundua eraldatzen den bakoitzea rusora bueltatzen garela eta kontratu sozialera. Eta enplegua egongo dela kontratu soziala horren muinean. Eta entzun da gainera enplegu sistema pertsona multzo bat dela ikasten ari garena. Eta espezialistak izan behar dutela enpleguan eta ez kudeaketa administratiboan. Eta gainera dantza pistara atera behar dugu. Teoriak alde batera utzi eta programa pilotuak martxan jarri behar ditugu eta ausartu, Sara de la Ricak esan du. Esan du azken esku hartze honetan eta horrekin gelditu nahi dut. Hau da, erabakiak hartu behar duzuenok, erabakiak hartu behar duzuenak antolatzaileak kasu honetan, Eusko Jaurlaritzak, ausartak izan behar duzuela. Enplegu sailaren partetik, enpleguaren 4. kongresu amaiera emateko, Paco Pedrazak, enplegu eta gizarteratze zuzendariak hitza hartuko du. Paco, zurea da azken hitza kongresu honetan.
Egunon, buenos días. Buenos días. Bueno, en primer lugar, lehenik eta behin eskerrak eman ebari, azken sarreratxo, eta egia esan, entzun dugun guztiaren ondoren bi egun hauetan, nik egia esan ez dut gehiagirik erantziko. Ez dut gauza berririk esango, ze aukera izan dugu ikusteko lehen mailako jendea. Gauza asko kontatu dizkigute. Eta azaldu dizkigute hainbat ideia, hitzaldi eztabaida egin dituzte, mahai inguru eta bar, ezin da besterik esan. Nik baina hala ere bi gogoeta erantzinen nituzke, nahiz eta errepikakorrak izan. Azpimarratu nahi ditut, ze ni naramate nire lanaren jatorrira, kongresu hau antolatzeko orduan. Martxoan hasi ginenean lanean kongresu hau antolatzeko suertea izan nuen, ze hasi nintzen hau prestatzen hain justu enpleguaren euskal estrategia onartu zenean 2030 urterako. Eta horrek izugarri lagundu zigun batzorde antolatzailean, batzorde zientifikoan. Hasieratik argi izan genuen zein izango zen gure kongresuaren lema. Ze aterkik lagunduko gintuen lan guztian. Eta gero gogo eta ugari ekarreko zituena hainbat saiotan. Eta ez dugu zalantzarik lemak izango zela enplegu inklusiboa eta kalitatezko enplegua. Eta lema hau euskal estrategiatik atera dugu gainera. Eta kontratu sozial bati erantzena diogu. Hau izan zen eranskin garrantzitsua, ze kontratu soziala jartzen dugunean, esan nahi duguna da behar dugula enplegu hobe bat kontratu soziala berritzeko. Hau da, kontratu soziala ez zen asmakuntza on bat izan, gure Rousseauren asmamen handia nik ikasi nuena bere garaian. Baina kontratu sozialak komunitatea sortzen du, kidegoa sortzen du, denok bat egiten gaitu, enpleguak eta kontratu sozialak inplikatzen baldin badu, kontratu hori horrek merezi duela hobeto sentituko gara, parte sertituko gara gure komunitatean, gure kidegoan, beraz denoi dagokigu aurrera egitea kontratu sozial berri honetan eta enplegu berri honetan. Benetan gizartera atxiki gaitzan, askotan zalantzak izaten baditugu, ea justua eta ekitatiboa den gure gizartea. Hau da lehen gogoeta. Bigarren gogoeta izango litzateke hemen izan den beste ideietako bat. Literaturak esaten digu, badagoela kontraesan etengabe bat, kalitatezko enpleguaren artean eta enpresa lehiakortasunaren artean, eta eztabaida horretan askotan zirkulo batean sartzen gara eta zaila da irtetea. Ni pozik nago hemen bi egun hauetan hainbatetan ikusi dugula zirkulori hautsi daitekela eta ez dagoela kontraesanik. Hau da, planteatzen badugu kalitatezko enplegua faktore badela eta lehiakortasun motor badela, adituek esan diguten bezala, ederki onaino, ez dut gogoeta gehiago erik egingo, ze errepikatu egingo dituten egindakoak bi egun daramagu, eta nekatuta zaudete jadanik. Eta nahiago dut orain komentatu eta azpimarratu kongresu honen alderdi emozionala. Hau da, enuke inor ahaztu nahi esker honeko txandan. Ze, onaino iritsi gara, baina hau niretzat bidaia oso interesgarria izan da. Nik gora beratxik bat izan nuenean, pentsatu nuen, kotxo, iritsiko alna ez kongresura, bai, bazorionez hemen dago, eta lehena izango litzateke eskerrak ematea. Bueno, txuleta bat egin dut, ze bestela ez dut inora ahaztu nahi. Eta horrela, da, hasiko naiz agintariekin, oski gurekin batera egon direlako inaugurazioan, eta bereziki hemen dugu gure lehendakari ordea Idoia Mendia, Andrea, gurekin batera egon da, baina gainera parte hartu du aktiboki. Kongresunetan edukien inguruan batez ere eskerrik asko. Mendia Andrea, bigarrenez, azpimarratu behar dira hizlari guztiak, mahai inguru guztiak,
niretzat lujo bat izan dira. Eta gainera gauza asko entzun ditugu benetan bideak urratuko dizkigutenak. Kongresu honetan hasi ginenean pixkat bereizten aurreko kongresutik, hitz funtsezkoak aipatu genituen joan den urtean hitz egin genuen eraikuntzaz, euskal sistema eraikitzez, baina oraingoan bidea, ibilbidea da. Vasca de Empleo y queríamos ponernos en acción. Eta martxan jarri nahi genuen. Hau da, teorizatu, ibiltzen hasi gabe, baina ponentzia zate handi bat eta hemen egin diren lanik handienak lagunduko egingo digute datorren urtean lan programa berri bat aurkezteko askoz ere zehatzagoa izango dena. Gainera, noski, eskerrak nire saileko lankide guztiei, alderdi tekniko guztiari, idazkaritza teknikoari noski, ze beraiek funtsezkoak izan baitira lan hau guztia aurrera emateko, hor teloiaren atzean dauden lanan guztiak egiteko, eta dena oso ondo eginda, eta ospatzen ari gara gainera. Eta amaitzeko, ezaket inor ahaztu dudan, baina aipamen berezia batzorde zientifikoari, lantalde bikain honi, gurekin batera lan egin dutenei, eta ondorio bikainak eskaini dizkigutenei. Nire iriziz oso ondorio egokiak, bikainak, jaso egin ditugunak, ideia handi guztiak biribildu dituztenak, eskerrik asko bereziki zuen konpainiari, elkarrekin egin dugun bidaia martxotik onaino, ze zuen ekarpena funtsezkoa izan da. Kasko guztioi eta laizter arte. Agur.